Bestelako zerbitzuak. Vimeo. Bideoei ostatu ematez gain, bestelako zerbitzuak ere eskaintzen ditu Vimeok. Horietako bat, bideo eskola da. Bideo eskola, Vimeoko langileek igotzen dituzten bideo tutorialek osatzen dute. Bideo tutorial horietan, erabiltzaileei bideo profesionalagoak egiten irakasten diete. Astero tutorial bat igotzen dute. Beste zerbitzu bat, musika denda da. Bertan, edozein abesti edo sintonia erosi dezakegu gerora gure bideoetan jartzeko. Adibidez, jazz musika. Abesti aukeratu eta erosi. Veo. Veok web orri bezala duen ezaugarri nagusiena, bideoak streamingean ikusi daitezkela da. Halere, baditu eduki gehiago, adibidez, blogak. Ikusten? Metakafe. Bideoka eskaintzaz gain, beste hainbat eduki eskaintzen du Metakafek. Bideo biralak, pelikulak, jokuak, musika, teknologiarekin erlazionatutako edukiak, Metakaferen bideo originalak eta kirolarekin erlazionatutako edukiak. Funny or Die. Funny or Dieek eskaintzen dituen zerbitzuen artean, podcasta da nagusiena. Edozein gairen inguruko podcastak aurkitu ditzakegu Funny or Dien web orrian. Horrez gain, badu beste atal bat Pictures and Words deiturikoa. Hau da, erabiltzaileek argazki dibertigarriak igo ditzakete.